Bueno, Goienerrentzat energia trantsizioa geuretzat oinarrizko da, ezta? Sortu ginenetik uste dugu energia gaur eguneko eredua aldatu beharreko zerbait dela. Kontsumo eredua, zela dagoen antolatuta energia alorra, oligopolixuak, parte hartze falta, demokrazia falta, burujabetza falta, gauza asko dira energia trantsizioan aldatu behar dianak, eta hor eragile izan nahi dugu, ezta? Energia kontsumo gehiegi daukagu orokorrian, eta energia trantsizioak hor bide bat egin behar dau, kontsumo murrizketan, berriztagarri gehiago edukiten, eta 13 urte sortu ginean, eta hortan gabiltz. Eta gaur egun modan dau, baina etorkizun motzian eta ertainean da luzian gauza asko egin beharra dauz hor. Goienerrek deliberazio prozesuan parte hartzeko oso erraza eduki goen. Deliberazio prozesu batek sustatzen dauen parte hartzia, demokrazia, burujabetza, gure baloriak dira. Orduan guretzat deliberazio prozesuko mandatu organuan parte izatea privilegioa da, bete beharreko bada, eta dudabarik hor gauz ahalik eta geure ekarpen honenak egiteko. Eta bestien ekarpenei entzun, da bestien ekarpenekin geure ekarpenak aberazteko bai.